Ei gazte, zuentzat, zuretzat, plan perfektua prestatu dugu. Noiz nahi edo non nahi ikusteko. Astean behin, 15 minutuz goxoki bat. Twitterreko historioi agur esan genien. Gipuzkoan gazte digitala. Galdetu diozu sekula zure buruari zer dagoen lehiaketa baten atzean? Edo nola grabatzen diren egunero zinean edo telesaietan ikusten ditugun plano perfektu horiek. Nolakoa den dantzari baten bizitza? Libre sentiarazten dauen espresio modu bat. Edo kirolari profesional batena. Kaixo, Irene Caminos naiz. Geratu izen horrekin gaur Irene Caminos gurean delako. Gipuzkoan gazte digitala ordea askoz ere gehiago da. Ongi etorri... Berazo txillo. A ver, me estoy poniendo nerviosa, ordena, beida. Iluntzeko 8 arte, ongi etorri bi positif. Mua! Momentuz, zu baino ez zara falta. Prest, gu bai. Amar urte dira trialeko bizikleta batera igozenetik. Tolosan etxe honezer, triala egiteko eta bankuta igotzen izan. Eta atxonamona guztik bronka botatzen zidaten, kristonak izan ditut bai. Eta oraindik askok begiratzen diote zalantzaz beterik Irene Caminosi. Genen, jendeantza eta raroa da. Normalen jende askok behidatzeu bai. Gure gaurko gonbidatuak ondo daki goian egotea zer den. Europako txapelketa izan zen hilabete hasieran, irabaztea lortu nun. Eta batez ere zenbat kostatzen den. Zaila da gora iristea, eta gero oso zaila da mantentzea goran. Neska bakarra izateak erabaki bat hartzera bultzatu zuen Irene. Beti irabaziten nun, eta ia esan nien bida. Mutien kontra jarri, mutien kontra nahi lehiatu, eta bida, ondo ateatzea da ondo, eta gaizki ateatzea da gaizki. Eta orain bera da Tolosan trialari etorkizuna bermatu nahi diona. Tolosako trial eskola daukat nik hemen, eta lehen urten 55 ume ukin ditun. Eta egia esan oso politia dela ez, ikustea txiki asko galdezka etortzea daukaten eta. Munduko onenen artean egon aurretik, nola maitemindu zen kirol honetaz galdetu diogu. Nik futbola egiten nun, surfakin hasi nintzen, eta Hondarribia joan ginen proba bat ikustea, eta proba erdin aita izan nion. Nik hau nahi detin. Esatzen ziren, ixo, pasako zaizu, eta ez dut nik hau nahi detela egin. Eta txapa sartu nion, eta pasako zaio, eta ez. Bizikleta ekarri zian, eta azkenen gaur arte. Gaur Gipuzkoan gazte digitalean, Irene Caminos. Kaixo familia zen moduz, neure izena Egoitze Txurruka da, eta hurrengo astean Gipuzkoan gazte digitaleko gonbidatu izango naz. Ikusiko gaz, ondo segi, agur. Ongi etorri, hau da Berazo Chill Cooking. Ose txikoa. Gaurkoan daukaguna da Natxoak. Berazo Chill Cooking, hau da Berazo Chill Cooking. Goixuak, merkeak, beti hobegoa da etxen indakoa, ezta? Gau, pipar gorri eta pipar berdek, tipulina baita ere, haragi pikatua, gazta, nola ez, Natxoak, beharrezkoa, eta gero guakamolea. Hortako erabiko dugu, aguakatea eta limoi pixkat. Baita ere baratxuri pixkat. Kuadrian jateko gustoa.
Eta lehenago ingo duna labea berotu 180 gradutan. Hau natxontzako, bale? Botako jau gazta eta haragi pikatua batea. Gazta asko bota zaio. Gazta gazken emote dio el punchan los nachos. Lamen sartuko daudena. Prest, labera! Gero ateako deu. Iskinetan da morento jartzen dugu. Aguakatean eta limoi zumo pixka jarriko jau. Eta baratxuri pixka eta nengo deu txikitu. Pimenta. Nahi edo binagreta txikia bezala. Gutxi, Gat espartitxu. Eta gaurkoan, meriendatzeko, afaltzeko, bakizue, natxuak. Hola mentxe guakamole pixka, botako jau. Hola, frasta. Hola, frasta. Beraz atxil cooking. So don't come around here feeling lit like a record on rotation. I'll leave you. Teknologia eta iraia gustatzen baditugu, zalantzarik gabe gauza bat datorket burura. iPhone berria. Egun gutxi barru jakingo dugu nolakoa den, baina dagoeneko gauza asko gehiegi filtratu dira. Adi filtratu den azken berri honekin. iPhone berriarekin baliteke koberturarik gabe telefono deiak egin ahal izatea. Satelite sistema berri baten bitartez izango litzateke, baina ez dago baieztatuta oraingoz. Zeintzura izan dezake iPhone berriak, ikusi. Ez da gehiagi aldatuko, kameraren forma aldatu liteke, baina forma diagonalera. Prozesadore azkarragoa izango duela argi dago, eta kolore gehiago izango direla ere bai. Baina zalantzen nagusia, entxufeari agure izango diogu iPhone berri honekin, gutxi falta da guztia jakiteko, bizitek! Kaixo, Mikel Pérez Artola naiz, eta hau da nei Instagrameko gomendioa. Y nos adelantamos más, comienza la aventura. También tiene que hacer el sacrificio de un pollo blanco, ahí tenemos sangre y algunas plumas. Bueno, ne gomendioa da Lethal Crisis, eta da tipo euskaldun bat, nun ibiltzen den leku batetik bestea, tribuak erakusten YouTubeen, azkenean nola den bizitza, gure hemengo mundu txikiaz aparte. En estos días hemos intentado ir más al norte, al territorio original de los Mundari, alrededor de Terequeca. Parecía imposible, pero aquí estamos, en un campamento fulani. Erakusten digu, beste hori, edo YouTube ikusten dugun guzti hori, eta oso interesgarria iruditzen hau. Eta uste dut mundu guztiak jakin berko zula, nola dauden gauzak, gure mundu txikitatik aparte. TikTok plataformak hilero 800 milioi erabiltzaile aktibo baina gehiago zenbatzen ditu. Guk, astero, bat proposatuko dizuegu, baina ez da edozein. Kontu, bereziek eta kuriosoak izango dira. Lehenengoa, Jordi Koalitik. Asko jarraituko duzue, eta gainontzekok ez dakit zeren zain zaudeten. 29 urteko argazkilari kataluniar honek zur eta lur utzi gaitu. Alde batetik, edonork etxean izan ditzakeen materialarekin kriston argazkiak ateratzen dituelako. Eta gainera, nola kontatu egiten duelako. Aparra bezala igo zaizkio jarraitzaileak kontu honi eta 20 milioietatik gertu dago. Askok pentsatuko dute gainera material profesionala edo material garesti erabiltzen dituela, baina ez, bideo asko gainera telefonoarekin grabatzen ditu eta behin eta berriz errepikatzen duen mezuetako bat da edonork atera ditzakeela argazki horiek. Ze, merezi zuen gomendioak, ezta? Konbentzituta gaude zuek ere kontu bitxiak eta kuriosoak ezagutzen dituzuela eta guri kontatzea nahi dugu. Horretarako Gipuzkoan Gazte hashtag erabili dezakezue eta guk proposamen bihurtuko dugu datozen asteetan zehar. Baina hemen proposamenekin hasita, beste bat, gazte ikuskizuna. Maitane Irurtzun eta Lierni kamiorekin elkartu gara horren ikuskizun berezia nola prestatu duten ezagutzeko. Aktuazio hau batez barrotikan kontatzen goaz denbora guztin, aktuazioak iten jungean aina sortu deu gure koreografitxoa betela. Publikoai sentiaraztea eta guk sufritutakoa edo sentitzen guztioi ez, behaiek bai sentitzea.
Ika teatroaren ekoizpena Oinkari dantza taldearen elkarlan artistikoan. 14 lagun edozeineriko plaza oholtza bihurtzeko prest. Beraien beldur, kezka, sentimenduak gertutik ezagutzeko. Bueno, nik uste oain arte espero ez duen aktuazio bat dela, asko argiratzegean aktuazio bat dela. Maitanek berak aitortu zigun beretzat, sortze prozesua bereziki gogorra izan zela. Netzako nahiko gogorra izan zen, ez? Ez da koreografia bat erakuste izuela eta ikastezula eta listo ez. Azkenen zure barrun sartzeia, zure emoziotan, da emozioiek besteiri adierazi baizkiezu eta konfiantza hartu behar dezu. Izenoik ez baldin badaude hor, ez da ezer. Hoi da, bai, azkenen, esan dizutena ez, kino ez baituzu azkenen, dituzun sponsor guztikatzetik, bai dela zaila demoraldi oso bat itea, eta bai behataz bizitzea. Sentituzu inoiz beldurra? Ostras, ez dakit aurten denboraldia eukiko eten, ez da honen zure esku ez, daukazu izatek munduko bena, ez dela monkazu sponsorrik, etxen giatzez, Bai, hoi da, nik egia esan zorte euki ditela, hasieratik lagundu izan diatela eta urtero beti egon diala laguntzeko prest. Eta, pixkanaka, gerozta gehiago ditut. Kiro sakrifikatua da, zerbait utzi behar izan duzu alde batea honekin jarraitu ahal izateko? Lagunekin egotea, lagunen arteko farik, bazkarik, familiekin egotea baita. Ze azkenen hori udara guztiak kanpon pasatzet eta oso gutxi ikuste ditut. Baina, Gijón hiri garrantzitsua izan da zutzako, zakin neurri baten Tolosa txiki gehiatu zaizun edo behar izan dizun, ez? Pixkat hemendik ateratzea zu baita profesional bezala hobetu ahal izateko. Bai, 2017 oain nire entrenatzailea danakin hasi nintzen, eta udaran hasi nintzen, aste bete juten, honea bueltatzen nintzen, gero berriz juten nintzen, eta hor izan zen brontzezko domina lortu nunen munduko txapelketan, eta 2018 esan nuen bida. Arean nahi dejun, han bizi nahi dut entrenatzeko, eta udara guztian pasa nun, eta gero azaro arte honitzen. Oain gaina hasi naiz, motorran mundun sartu naiz. Ez da mundu erresa, ez da, ez dakite nola planteatzen zuen, baina. Esan dizut, ezin dutela geldik egon orduan. Bai, eta, azkenen ez dakit zer gertatuko da, baina kirolan munduai lotuta egongo nahi seguro. Arrakasta guzti eta zorte hon, Irene. Mil esker zuei. Kaixo, ni Leire naiz eta musika zitzitean otorkizue. Niretzako musika bizitzako parte oso garrantzitsua da, tarte hau iteak ilusio berezia diteit, egia esan. Ez dakit pertsona egokia naizen sekzioa hau iteko, baino saiatuko naiz. Egia esan, nahiko eklektika izango naiz musika aukeraketan. Nahi puntatik punta jutea gustatzen zait, eta hori da ona. Lehenengo asteko proposamena, dupla. Aguraineko talde gazte bada, eta 2 partaidez osatua dago, Gari eta Beñat, oso mutil jatorrak. Eta gaixoak. Hemendik aurrea, proposatzen dizueten talde bakoitzeko bersio txiki bat joko dizuet, bazue konbentzitzeko animatzen zeaten entzutea. Spotifyen, YouTubeen edo leku guztietan. Nik ustet konbentzituko zaituztetela. Saiatuko naiz. Dan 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 dantzagawa, dan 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 dantzagawa, dan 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 dantzagawa, euskal
argik, asko zobeto gaude iunpetan, beida zen nahi deun egia esan ezer berrik ez. Ez du gelditxu nahi eta muitzaztan gerrik ez. Fuera tabudanak dantzatokitatik, negua eta uda eta gutanak probatzen ditatik. Folklore ez harin eta fandango bakarrik, ei, hau ez da izango folklore bakarrik. Listo, hau da kontatzeko geneukana. Dagoeneko konturatuko zineten, zu falta zarela. Eta gurekin izan nahi baldin baduzu, Gipuzkoan Gaztek hashtagera idatzi besterik ez daukazu. Datorren astean askoz ere gehiago, Gaztek gazteontzat egindako programa honetan.